Euskal Goi Bilera Sozialak deituta manifestazioa izango da zaroaren hogeita iruan Bilboko kaleetan. Zerbitzu publikoen privatizazioa eta pentsioetan emandan erosketa almenaren murrizketa salatu. Eta aukera perdintasuna bermatuko duen eskuntza eredua aldarrikatuko dute Euskal Goi Bilera Soziala osatzen duten hogei bat sindikatuk eta beste horren beste kolektibo sozialek. Zerbitzu publikoen murrizketen aurka gaude gaudela parkatu gogorarazteko, gure eskubideak defendatzeko, sistema publiko bat defendatzeko, azken finean pertsonak defendatzeko, azaroak hogeta iruan gure indarrak bildu eta gurea defendatu dezagun. Manifestazio honek Unai Zordok komisione sobreraseko idazkari nagusiak azaldu duenez, Europa mailan egingo diren mota bereko beste protesta batzuekin egingo du bat. Horrela Europako hainbat hiriburuetan eta Europako sindikatuen konfederazioak deituta, azaroren 17tik 24ra bitarte mobilizazio astea egingo duten. Europako instituzietatik, krisi ekonomikoa hasi zenetik, inposatutako austeritate politiken kontrako mobilizazioak izango izango dira hauek nahi sordok asaldu duenez. Bilboko protestak berriz, eskubide sozialen eta zerbitzu publikoen murrizketak, eta batez ere, Espainiako gobernuak inposatu nahi duen pentsioen erreforma izango du ardatz. Izan ere eta sordok gogor kritikatu duenez, Espainiako gobernutik azken egunetan heldu diren mezu positibo eta triunfalisten aurrean, errealitateak guztiz kontrakoa jartzen digu behien aurrean. Eskubide sozialen zapalkuntza eta langabezia tasa ikaragarriak. Gizartearen iritzien aurrean, gobernuak inolako begirunerik ez duela ere salatu du sordok. Eta aste honetan bertan Bert ministroak Erasmus bekekin egindakoa gogoratu du. Hortaz eta gobernuek inposatzen dituzten politiken aurrean hasarrea adierazteko jendeak kaleak hartu behar dituela aldarrikatu du sordok. Bere hitzetan hau baita egoerari buelta emateko pide bakarra. Azaroaren 23ko manifestazioa Eusko Jaurlaritzak Bilboko Granbia kalean duen egoitzan hasiko da eguerdiko 12